Gugandik hainurrun ez dagoen garai bateko Mungiako Foruen plaza honetara bendejerak etortzen ziren esnea, arraina edota euren baserriko produktuak saltzera. Emakumeak ziren gehienak. Garazi Albizuak ehundu duen Iruleak eleberri grafiko honetako protagonistak bezala, batzuk eta besteak ahantzuran erori edo ezabatuak izan dira. Garazi ahaztutako, ezabatutako emakumeak begiratu eta non nahi aurkitzen ditugu. Bai. Mungien gaude esate baterako, Foruen plaza honetan, begiratu ingurura eta aurkituko genituzke historiok. Bai, batez ere barikoa izango balitz, hemen goizean izango genituzke hemen gainea plazan bendejerak. Hain zuzen, emakume hauek, baserritarrak, ekartzen zituztena bendeja, hortuko produktua, eta etortzen zirezenak bai trukean o bai saltzea, eta horren artean hitz egitea zen. Bueno, Mungian bizitzen azken aldian zu, honi buruzko ikerketatxo bat egiten, etorri zara hona? Bai, izan da kasualitatea. Ja, adostua genuen mugitzea eta heldu zane informazioa. Zelan udaletzeak, hori ikerketa lan bat egin nahi zauen, bendejera buruz, ez? Eta ni, ze modu, ez dago honenik, ona etorteko herri batera, eta bere garaiko historia ikasteko, ez? Ikerten hasteko. Eta hola. Aurretik, Garazi, zeure liburua daukagu, eleberri grafiko eskuartean. Bazara zeue bai, ilustratzaile bazara, kasu honetan ez, baina aurretik liburuak eginda, komikak eginda, gazteentzat, umeentzat, orain helduentzat liburu hau, zelako bidea egin duzu, letretan? Bai, hasi izan nintzen txikiei zuzendutako liburutxoak, ipuntxoak egiten daola, eta geho narrazioaz gain hasi nintzen irudiekin, ez? Oso gustoko izan dut, eta bai diseinu grafikoan ikasi izan dut, ilustrazio pixkat. Baina geixo ilustratzaile bezala, ez komikigile bezala. Bai saiatu nintzen bere momentuan, eta egin nun komiki hori, bai aurrei zuzendutakoak, hemen azuen izena, eta horretan irudiak egin nituen narrazioaz gain, ez? Osea, letren narrazioaz gain. Baina aixo aztelako lana. Bai, esan nun igual hori, pasartetxo bat ilustrateko adina bai ondo eta ingot, bai, olako lan handi baten behar dut irudigile bat onduen, ez? Eta holan izan da, Iruleak. Euskal Idazleen elkartan ere basabiltze lanean, zein da zeregina zehazki egiten duzuna? Komunikazioan nau pixkot, ez? Orduan Nagorarekin batera eta batez ere ditugun kanpainak eta horiek pixkat zuzendu zelanin eta horiek agertu, ez? Hori da gure naia, jakitia jendi ez zer egiten da nere elkartean, ez? Eta horretan eta ideia jasotzen, okidena, zergatik ez dugu hau egingo, eta zergatik ez? Guazen egitera, ez? Lortu behar dugu, eta hori da pixkat lana. Gero, elkarrizketan batuko zaigu zebre gertuko lagun bat, nor da bera? Kasi lotura daukazue? Egoa Albaret. Berez ezagutu ginen Santurtzin, zegoelako idazle elkarte bat. Bertakoa zara sortzez? Bai, Santurtzikoa naz. Eta gainea, euskeraz gitzik egiten dugu eta egoak, gaztelaniaz eta euskalduna. Eta holan ezagutu ginen, jarri ginen harremanetan eta ikusi genuen genituela zenbait puntu lan komunean, ez da? Eta gainera bera da Morgakoa, Mungitik mungialdekoa edo ondoan dauena. Eta ikerketa lanaren informazioa izan nuenean, esan nion aizu, egoa, hau elkarrekin egiteko zerbait bada, ez? Eta hola, laguna. Eta zeuen proiektuari buruz, baitza egingo diguzu, gero? Bai, noski, bai, esango izuegu zelan zelan bideratu nahi dugun, zelan geho ezagutzera emon, eta ze puntuan gazen, ez? Ahaztutako emakume horiek, ez da, berreskuratu? Hemen plazan zazenak, bai aize. Arauak. Aizpa bakoitzak mamu bakarra erabiliko du. Emakumearen bizitzari mamu horren bidez besterik ez dio eragingo. Mamua, emakumezkoa izango da. Iruleak, Garazi, izango dira? Bai, izango ditugu gure hiru moirak edo iruleak direnak, Lakesis, Klotos eta Atropos.
Eta hiru bai plano, hiru momentu beharrezko importante, hiru emakume, hiru zenbakia presente egongo da, imaginatzen du bai. Mitologiatik datozen pertsonaiak dira, eta eurek destinuaren ariak edo mugitzeko gaitasuna dute, eragingo dutelako, Iruñean bizi den neska batengan, ideia nondik dator, Iruleak idazteko? Egia zen, kasik non dagoen azikera hori aztuta dut, ez? Baina Iruleak eta ekartzean moiretara hori bai izan zela autu bat egiteko pixkat igual ezagunago, ez? Azken batean agian bai ezagutzen ditugu zeintzu izan ziren Klotos, Atropos eta Lakesis, agian ez izenak, baina bai hiru emakume hiekariarekin zazenak eta lan bateke hori bilbatzen zauen ari, bestea noiz bukatu eta azkeneko horrek basan mostan zauen bizitza, baina berez horre agertzen diran hauek, Olga eta Bione asmakuntza ere badiraz, jarri ditugu Tzoriaren itzurakin, aldatu dugu pixkate normalean izaten duten estetika, eta bai, zuk esan duzu, hiru emakume, ariarekin zerikusi zuzena dutenak, baina moiretako zatitxu bat badutenak, baina gureak ere, ez? Abia puntua, apurtxu eta aspertut egongo dira momentu baten, eta balurrean dagoen gizaki batengan eragin nahi izango dute. Horretarako joku bat asmatuko dute. Abia puntua hori izango da, komikian zehar, eleberri grafikoan zehar, daukagun jokua ikusteko. Hori da, bai, haietaz aspertuta, batez ere hirutako batek, ez, asmatzen du hau, jolasa, eta Kloto, hain zuzen, eta berak esango die, arrebei nahi duela pixkat martza, ez? Eta orduan asmatuko da, jolasoi, eta horren bidez, emakumearengan eragingo dute. Eta hori da, esan bezala, bai, abia puntua, eta pixkat emoten dio pista, ez, zein izango da historiaren nortasuna hori asmatzeko. Azken batean baditugu planu baten hori moira moduko horisek, beste batean pertsona, arrunta edo esan dezakeguna, eta eragin beharreko nahia, ez? Eta hori ere jolasa izatea. Eta nik uste dut horiek direla pixkat osagaiak historiarena. Nola eragingo duten, mamu batzuk erabiliko dituzte horretarako, bere sasoian ikaragarri biografia aberatsa izan zuten emakumeak, baina historia eta betiko ezabatuta geratu direnak, hiru mamu bakoitzak bat aukeratuko du, eta eragin egin beharko dute, aukeratutako gizakiarengan, marrengan. Horixe da. Bai, hasieran jolasa prestatzen dutenean, arrebatako batek esaten du, izanen dire, olako emakume ez ezagunak, eta Atropos heriotzak esaten du ez. Izan behar dira benetan garrantzi handiko emakumeak historian izan dutena eragina, baina hain zuzen ez dakizkigunak zeintzu dira zen, ez? Hor dago trampa. Eta orduan aukeratzen dituzte hiru fantasma, hola, eta horietako bat izanen da Margarita Nafarrokoa, bestea Margaret Zuller, eta aukeratutako hirugarrena Ines Joye Sibleik. Eta hori, bakoitzak modu berezi batean eragingo dio Marri, eta horretarako aukeratu izan dute euren bizitzako momentu zehatz bat. Esan dugu, pertsonaiak abia puntu hori jarri behar zalako, eta Irule horiek guztia inventatuko dutenak eta jolasa asmatuko dutenak, eta ze hiru pertsonaia aipatu ditugunak, ze zaila aukeratzen, garazi, zeuk sortzaile moduan, zergaitik hiru hauek, zergaitik hiru emakume hauek? Nik uste dut momentu baten netzat oso garrantzitsuak izan ziren, ez nitolako ezagutzen. Agian bai Margarita Nafarrokoa zerbait hor nun buruan, baina ezagutu ez. Eta gerora, zinentzelak geixo irakurtzen biografia bilatzen eta egiten autu bat, ez, non esaten nun ezagutu nahi ditut nire inguruko emakumeak, bai gertukoak eta bai historian zehar niretzat garrantzitsuak izan direnak emakume bezala, eta hiru izen horiek oso potenteak iruditu zitzaizkitan, momentu horretan. Baina egia da igual, oin, bilatzen ditudala bestelako emakumeak, agian gertukoagoak, intimoagoak, ez dutenak behar olako izen esanguratsu bat edo ezagun bat, eta lere ezagutu behar ditugunak, ez?
Eta, karo, non egin kriba eta zeintzu jarri. Bueno, eskerrak hori hasieran aukeratu nuela, eta orduan nuela aukera hortik abiatzeko. Claro, aukeratzen hasita ez talako amaitzen hau inoiz. Ezinezkoa da. Esan nahi dut, emakume ez ezagunagoak, gero hitz egingo dugu, Uxu Alberdiren hitzaurrez zoragarri bat ere badauka liburuak, eta beste bat aipatzen du berak Uxuek, baina, claro, emakume ez ezagunak aukeratzen hasten magar ez dugu amaitzen, eta hain emakume ezagunak aukeratuta ere ez ditugu ezagutzen. Zer gertatu da? Garazi, historian zehar, zer gertatu zaigu? Ez zaizkigu iritsi. Emakumeen bizitzak, hain inspiratzaileak direnak, horren beste lagundu aldi gutenak geuri bai, bada sasoia, ezta? Berreskuratzen lan hori egiteko. Erreferente horiek guztiak ezagutu behar ditugu, ezta? Eta orain bai ari dala olako, basuk esan dozu, garai bat edo momentu hon bat, non badauen olako liburuk, irratitzaio, badago beharra, ez? Eta orduan, bai, lana badago hauek ezagutarazten eta geurenara ekartzen, eta zergatik ezagutu behar ditugu, bueno, gauza askorengatik, baina batez ere galderak egin behar ditugu, ez? Zuk egin duzu galdera oso ona, zergatik ez genituen ezagutzen. Beldurra moten dau, edo zerri egin aldio kalte ezagutza horrek. Ez, gure eraikuntzan, emakumearen eraikuntzan, zerri erreparatzen diogu hori sortzeko. Eta zer gertatuko litzateke erreparatutako hori beste zerbait izango balitz. Zelako emakumeak gara. Eta ze emakume izan nahi dugu, eta zeintzu ditugu hor ondoan, ez? Orduan, bueno, bai, nik uste dut galderak egiteko garaian bagaudela eta ari garela, eta beraz oso gara hipotentean, ez da? Eta egia da, eta literaturan ere badaukagu horren adibide, eta esparru zabalien, baina esan dako ez, zeure aletxu ebe, eleberri grafiko moduen badator horretara gehitzera. Esaten gabil, ze puntu garaikidea Marrek emango dio komikiari, gaur egun Iruñean bizi den neska bat, lanez gainezka, dabil, bere ligatzeko kontuekin, bere lagunekin eta bar. Zergaitik Mar? Nor da Mar? Bueno, autofikzio puntu bat du Mar, ez Marrek badako. Izan ere ni izan nintzen Iruñan bizitzen hainbat urtez, eta heldu zen momentu bat non behar nuen gelditu. Eta arduan gainea etzen bakarrik gelditu, baizik eta jo nahi nuela nire birra mamunaren etzera, baserrira, mendira, idaztera. Hori izan nire autua, ez? Eta arduan nola historiak biltzen dituen hainbeste plano, fantasia, historia, behar nuen zerbait gertukoa, ezaguna, arrunta, erreala hori guztiaren oinarri izateko, ez? Eta arduan esan, nire bizipenaren puntu hori erabiliko dut hortarako, ze bestela historia egaka jungo zait, eta lotu behar dut, lurrartu behar du historioak. Orduan, Bai, komentatu nahi nizuen liburua hauxe da. El fin es mi principio, Terzani, autore italiarren eskutan dagona. Terzani 2007 urtekoa da, baditzu urte batzuk, baina liburu izugarria. Terzani kazetari italiarra izan zen, hil zen joan dela gutxi, eta ibili zen urte asko korresponsala bezala leku askotan. Momentu batean ikusten du, bere heriotza hurbildela. Bere semeari deitzen dio eta esaten dio, aizu, etorri etxera. Eta elkarrekin pasatu dugu azkeneko hilabetea. Eta nik benetan kontatuko dizut zer izan den nire bizitza eta gure bizitza. Zer izan den nola bizi behar garen. Eta nola presatu behar garen hiltzeko. Bera noski korresponsala bezala mundu guztian zehar ibili zen 20. mendean. Komunismoa izautuzun, apartheida, Vietnameko gerran ibili zen, orduan, beraz, kriston bizi interesgarria izan zuen. Liburua benetan sakona, poliki irakurri behar, gauza asko adierazten ditu, oso interesgarriak, eta benetan animatzen dizuet behitzeko zertako zoragarria da. Esker mila. Inspiratuko ditu, Mar? Mamu hauek egingo dute zerbait, euren biografiaren ataltxu bat, inspiragarria. Izango da Marrentzat bere egunerokoan be bai? Bai. Askorik kontatu barik, gainetik? Bai, gauza da, oso ezaguna da irudi bat, ez, agertzen direnak irutzimino, eta batek ez du ikusten, besteak ez du hitz egiten, eta hirugarrenak ez du entzuten, ez?
Eta gauza zen askotan tximino hori sentitu naizela ez zer entzun, ez zer hitz egiteko autoritate barik, ez zer mutututa, ez estatuta nunbait. Eta orduan, emakume bakotzak egingo duena izanen da erakutsi zelan hitz egin, zelan behiratu eta zelan entzun, ez? Orduan, Margaret Fuller, berak asalduko, edo Fuller, ez dakit ongi zelan ahozkatzen den bere abizena, baina berak erakutsiko dio zelan entzun, ez? Zelan garrantzitsua da ondoan ditugun emakumeak bebai entzutea. Gero Margarita Nafarrokoa agertuko da, eta Margaritarekin zelan ikusti. Margaritak azkenean bokatzio eta tameroiarekin eta momentu hori erakutsiko dut bere bizitzakoa, eta zelan askotan emakumea izan dan, agertu da emakumea bebai, zelan ez, literaturan, baina nundik agertu da. Zelan begiratzen zitzaion emakumeari, ez? Pixkat hori, zelan begiratu behar dugun, hori jakiteko. Kontuan izan da, sasoiko pertsonaiarik boteretsuena berean nahi izango zen. Francisco lehenengoa, Frantziako erregea, 16. mende horretan, zalantza barik, bere arreba izan da bere babespien apurbet, bestela ezinezkoa, honelako lan bat egitea. Hori igual bai dute hasierako bi emakumeke komunean, ez da? Osea, dutela posizio bat erraza edo behintzat erosoa pentsatzeko, hitz egiteko eta nahi dioten horri heltzeko, ez? Azkenengoak ordea, hitz egiten erakutsiko diona zera Marri, oso punkia zen, ez? Eta berak egin zuena, eta hau da nik pentsatzen dudana, hau da nire hitzaldia, eta bai ala bai sartuko dut aldudan moduan. Eta hoixe, itzuli behar zuen obra baten hitzaurre gisa, jarri zuen bere pentsamendu osoa, ez? Eta hori Ines Joies-Etableik. Aipatu dugu lehen, bestak beste ilustratzaile bazara, baina kasu honetan, ilustrazioak Olga Carmonak eginda, testua zeuria, zema lan, esan didazu lehen, ilustrazioak egiten zeu inoiz hasi zaranien, zema lan dago, honelako novela grafiko baten atzien, urte asko gozarelako zeu bai ideiarekin buruan, gero egin, gero guztia ondu, zema lan dauka honek? Urteak ditu, ez? Azken batean hasikeran bai izan zela gehiago gidoia prestatu eta horri forma emon, baina gero ja hasi nintzenean Olgarekin hizketan harremanetan, eta komentatu nionean egin nahi nun guztia, eta gaina esaten nion zulazize ulertuko azkenean. Berak hartutako autu horiek, zelan banatzen dituen planuak estekikoki berehala ikusten da, ezta? Bai erabilitako koloreak, formak, egin dituen trantsazio horiek guztiak, berak egin ditu hain zuzen bere izteko planu horiek eta ustartzeko euren artean, ez? Oso ondo ikusten dalako, iruleak martxan daudenien, era batera dauz eta gero marra agertzen danien, dinot, komiki tradizionalagoa, ez da, gero barriro agertzen dienin honek forma aldetik, kolore aldetik ere apurtzen du. Claro, orduan berak pasau zidanean ja historia horiek markatute, bai, nik historia landu behar izanun berriro, ez? Osea, ikusteko orduan, karo, noiz bukatu nun nik egiten hori, kasi berarekin batera. Ze gerora ere testua berriro jartzen dozu. Hasikeran testua jartzen dozun aldozu nobenena, baina bestelako zuzenketa lan bat ere badago, azkenean ja ikusita zelan gehatzen den dana, ez? Orduan, bai, urte asko, berarekin lanean elkarrekin 2 urte, baina horren aurretik ere izan nintzen. Eta berak hartutako autu danak die holan izan behartzian. Osea, bai. Gero, momentu baten, ederra bai, Usibek dinona, hilek ze bizkar zabala duten eta euretan biziok ere, egiten dugu geure pausaldia, baina emakumeok badaukagu bai, ezta? Bizkar zabal hori eta inspiratzaileak izan gaitezke, bata bestientzat, eta zederra bai, alkarren bizkarretan babesten garanien, zaintzen garanien, inspiratzen garanien, aizpatasun hori, ez da? Berreskuratzen ari garana, sentitu dugulako lapurtu digutela. Bai, eta gainera askotan oso modu bortitzean, ez? Entzuten dira batzutan ja gitxigo, baina esaldiak oso mingarriak. Emakumen artean, mina ematen diot elkarri, edo ez dakit, edo ez zaitez fidaz, behitu gizonez zein gustora lagunak, bado aspote bat hartzera ez dakiz zer, baina emakumeak elkarrenekin lehian, eta orduan nik uste dute aizpatasunaren puntu hori bebai badala
hori deseraikitzeko egiten dozun, zintzotasunez egiten dozun erabakia. Eta behiratzen diozunean, zure amari, zure aizpari, zure lagunari beste modu batean. Eta lehia hori deusestatzen denean, zertarako lehia. Baldin eta badago edo zergatik egonda. Eta nik uste dut hasierako eta agian iraultzaileena dela gure autu barneko eta zintxo hori egitea. Ezagutu nahi izatea, ze orduan izango dugu eragin edo zabaltasun horretan bezarkatzea, ez? Baina bestela, mamu horiek kendu behar ditugu, bai. Nori gustatuko zaio liburua? Garazi, ze ustezu? Bai, ama, nik uste dut komikizalei, baina bebai agian komikizalea ez dena, baina, igual kuriositatez jakin minez hartu eta zerbait pixka diferentea topatuko duenari ebe bai, ez? Gaztei, helduei ez dakit, baina baldin eta badeko jakin min hori ezagutzeko zeintzu izan ziren emakume horiek eta zelan ezagutzak eragiten duen gugan, gustako zaio, hori uste dut. Eta gero pinzela da horiek, apurtxo bete egitura aldetik eta esaten egon garalako biografia hain zabala duten hiru mamu hauek nola laburtu, uzten du bai, ezta? Irakurleari, gero gehiago jakiteko nahi hori egongo da hori ere, atzien. Bai, azken batean orartzen da bakarrik momentu batean behar dena historiak aurrera egin dezan, ezta? Eta bai, eusten du bidea, eta gaina gogotzu eusten du bideoi, ez? Jakin nahi dozu zein izan zen Ines Joies eta Bleik, badago informazioa bilatuz xe merezi du, ez? Eta pixkat ere hori da, amua, botatzen dozuz ez, ditu palau gauza holan garrantzitzu, eta hortik jarraitzeko geho ezagutza. Gaur egun, ni ari naiz hiru emakumezko poeta irakurtzen. Bi galiziarrak. Lupe Gomezen Kamuflaje, nola bera bihurtzen den bere ama bera bihurtzen den artean. Dudarik ez, Lupe Gomezen ostean Olga Noboren Felicidade, beste liburu berezi bat, Palomak aipatu ditu, amaren heriotzak eta sortuteriko liburu bi, kasu honetan aitaren desagerpenak sortutako liburua da. El precio del paraíso, Manuel Leginetxerena, hemendik oso kilometro gutxira jaio zan, hemen Arratzun, Belendiz auzoan, eta uste dute hitz egiten duela Antonio García izeneko tipo baten bizitzaz. Bera Aragoien jaio zan, guda Sevillan borrokatu zuen, gero Frantziara ihes egin zuen, eta gero han harrapatu eta Mauthausen pasatu zituen urte batzuk. Eta handik azkenean, guztia pixka bat atzean utziz, Boliviara ihes egin zuen, eta han pasatu zituen bere bizitzaren azken urteak, liburu benetan interesgarria. Leslie Feimerren borrokalari transgeneroak, hemen kontatzen zaigu gehienontzat ez ezaguna den historia bat, eta da genero sistemaren bazterrean eta oroar baztertuta gelditu diren personena. Oso liburu populatua, jende askori buruz hitz egiten zaigu hemen, horietako batzuk pertsonaia historikoa dira, ezagunak, eta beste asko izenik ere ez daukaten pertsonak. Sexuaren eta generoaren geografia konplexu bat marraztu behar nuen, iparra ala hegoa bakarrik markatzen zituen iparrorratz batekin. Batu gara Iruleak, hemen txagoz da, no? Egoa, Iruleak komikiak batu gaitu be bai, ala ere zuen arteko lotura aurretik. Bai, egia da bai. Guk Santurtzin ezagutu ginen, idazleen elkartetik, eta berez 2018an izan zela, bertan ni zure ostean sartu nintzen, eta harin egin ginen lagun, eta gero hortik aurrera apurtzu bete harremana sakontzen jo ginen, eta holan izan zen. Proiektu interesgarri batekin orain, esku artean biok? Bai, egia da, bai. Berez, Garazik, Garazi nigaz kontatuen jarri zen, eta antzaren ez udaletxeak beka bat atera zeuen, eta berak komentatu doztan, mungian egia da. Eta zelan bendejan inguruan izango zela, plazako bendejan inguruan, eta guk gure proposamena aurrera eron gendun,
Eta hortze azkenean lehiaketan finalistak edo izan ginen, zeuk gero elkarrizketa bat eukizen duen bertakoakaz, eta urten izan azkenean. Proiektua zehazki ze izango da? Garazi ikerketa bat egongo dalako, baina podcast bat egiteko asmoa. Horixe, bai, gauza zan alde batetik ez, jakitea zeintzu diran eta zeintzu ziran bendejerak, Mungiako plazara etortzen ziran emakume baserritarrak, eta geho zelan eman hori ezagutzera. Eta orduan gure kasuan hitz egin genuen eta esan genuen, egin behar dugu podcast bat, ez? Eta atal bakotza garai bati lotu, gertakizun historiko jakin bati, ez? Eta kontatu hori momentu horretan plazan zazten emakumeen bidez, bendejera hori zen bidez. Eta bira gure, ez? Osea, azkenean horiek lau atalak egingo ditugu, gidoia, gehi horren atzetik dagoen ikerketa lana. Zeharik eta politxe zen lan? Bai, egize da, bai. Esan genuen, hemerotekan, liburutegian, udalatzean bertan, Elisaren bidez be zeuzer aurkitu beharko dugu, eta urtze hasi ginen, 18. mendea, 19. mendea, 20. mendea eta 21. mendea inguruan apurret ikertuko dugu, eta ea zelako gertakizunak egon ziren, eta, plazan bertan bendejen hautsan bidez zabaltzea edo ezaguturazten da. Liburuan intelektual bat, erregina bat, sasoikue, idazle itzultzaile bat, onelako biografiak izan dituzten emakumeak asturan erorita badauz, dinot. Ezagutzera. Gure moduko emakumeen egunerokotasun osatzen zuten emakume hauen biografiak, lana, anzturatik ataratzie, ze beharrezko alde batetik, zaila bestetik? Bai, beharrezkoa horrek errekuperatzea eta haien historia ere kontatzea, eta zaila baita, azken finean herriko jendea danez, informazio askorik ez dago, eta aurrez aurreko informazioa lortu behar dugu, elkarrizketen bidez, euren historia be ezagutuz, eta azken finean lan polita da berez hori egitean, nik uste dut. Eta askotan hori utzune horiek ere izango ditugu, zeia jarri gara harremanetan zenbaitekin, aurrez aurreko galdetegi hori iteko, bai galderak zelan prestatu, zer galdetu, ze batzutan igual ostaztun batez egiten dituzu, ez? Nahi dozu informazioa jaso eta baina geho oso intimoa da, ez? Orduan zelan heldu horri eta hortan egon gara gaina asko, ez? Pentsatzen ongi zer galdetu eta geho ikusi nora jun gaitezken horren bidez. Nik uste dut azkenean gozotasun puntu bat behar dugule norbaiten bizitzan sartuko gara, orduen intimitate horretan sartuko gara, orduen guk ere gure kritika bat egin behar dugu, gure buruan kritika bat, eta esan zelan egin gotez galdera honek, edo zelan bideratuko dut galdetegia, eta guri gozotasun bategaz egiteko. Baina nire gizartaletik kritika bat zelan ez dakigu nortzuk diren. Eta esaten gabiltz, bendekerak eta mende batzuk atzera egingo duzuela gainera, mendeetan zehar, ez direlako bakarrik emakumiek datozenako baserriko gauzak saltzen, ekonomian daukan eragina, baserriko ekonomian daukan eragina, sozialki daukan eragina, plazan, bazkanien, herri-zerri ibilita bai, albisteak eta euren eskutik transmisio lanean sekulako lan egiten zuten bai, dinot, sozialki. Bai noski, zer hitzein, zer kontau, zelan zagoen ez dakizein bazterrian, zer gertatu behar zan, zer behar zan momentu horretan, erantzunkizun handia zuten. Osea, geho bai, imaginatzen dut ere, parada pixkala esaitzeko eta bestearekin hitz egiteko ere egongo zala, ez? Edo herri pentsatu nahi dugu, ez dela dana beharra bazik eta badagoela momentu bat atsegintasunarako ere, ez? Baina hartu zuten ardura hori, osea, mezulariaren ardura, eta gaurko WhatsAppa barikutako plazan, ez? Osea, egiten zana, jakin nahi dugu zelakoa izan zen. Azaroaren 18tik abenduaren 2. Zein izango da zure erronka eta zein zure rola? Bakarka zein taldean, hartu parte euskaraldian eta jarrai dezagun elkarrekin bidea egiten. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia. Egoa, Iruleak irakurrita? Bai. Ze sentsazio Garaziren lana irakurrita? Asko gustatu diaten. Benetan, eneuen espero, gainera enituen ezagutzen, bakarrik Margarita Nafarroko ezagutzen nuen, eta nik uste dut garrantzitsua dela halako liburuek argitaratzea, azken finean holako emakumeak
ezagutzera eramateko eta jakiteko antzina be olako emakumeak bizi zirela. Askotan ideia orokorra da, nik uste dut gizartean dagoena, berez antzinako emakumeek ez zutela hautsik, ez zutela ezer, etxean egoten zirela, ez zutela ezer egiten, baina gezurra da. Egiten zuten, baina ez zan jakiten, historiak galdu hori, eta orduan da polita, oso polita. Besan dugu, liburuan eta komikian Garazi, orain saltu emonda purtsuet balduentzat eta eginda, podcasta, zuen ikerlanaren azken helburu hori, ia nola egiten duzuen esaten zabiltzien, gertakari historikoek bendejeren figurarekin lotutat egin nahi duzuela. Podcasten badaukazu esperientzia, podcastetan? Bueno, Ahots Planeta podcasta, egin izan dute Idoia Karraminarekin, eta bai, hori izan zen egindako lehena, eta izugarri gustatu zitzaidan, ez? Hori grabatzea, geho ikustea zelan sartzen diren danak oinuak eta zelan sortzen dan giroa, eta hori guztia, netzat izan zen, hori ezagutzen ez nuen mundu baten, sikera ezagutza, ez? Eta izugarria. Eta hori bigarren denboraldi bat egongo da, baina nik lekukoa pasadot, eta bigarren kosmonauta batek hartuko du, eta jarraituko da Idoiarekin batera, Ahots Planeta feminista horretan, gauzak ezaten eta ikertzen. Saiakera honetan, Angel Lertxundik irakurlea bere etxera ekarri eta lau pareta hoien artean, gai anitzez hausnartzera gonbidatzen du. Besteak beste, gaur egungo arazoez, irakurketaz edo euskal giroaz. Lisipe pentsamendu feministaren bildumako 11. alea. Arrazakeria eta dekolonialismoa ardatz hartuta, eta emakume migratzaile eta arrazializatuak erreferentetzat, liburuak irakurleari galdera anitz egiten dizkio. Olivier Talekek jabetza eta horrek dakarren bakardadearen karietara ehundu zuen ipuintxo hau. Orain, Garazi arrulari esker, urtsintxa berekoiaren ibilerak euskaraz gozatzeko aukera dugu. Iruleak sortzean, izan den gausarik agian pozgarriena izan da jakitea zelako ezagutza dudan nigan edo jakinminaren beharra jakiteko zeintzu ziran emakume hauek guztiak. Da igual pozgarriena izango da irakurleari olako jakinmina pizten badiot. Baino ez du zertan izan historian jakintzu ala esanguratzu izan diren emakumeek. Basik eta gure ondoan bizi diren gure ama, aizpa, biltzen gaituzten emakume horiek guztiak.